Bueno, itxura guztien arabera, datuak eh, tarteko, lehen, lehen dakaria aukeratua, legealdi berri bati azira mango diogu, eta horren inguruan behintzat eh, alderdiaren iritzia, asmoa, sentimentua zein dan azaldu nahi nuen. Eta uh, nik uste labur bilduta gaurdanikan eh, aurrera begira herri honek aurrera egin behar dula, aurrera egiteak esan nahi du elkarrizketa eta akordioak behar beharrezkoa direla, gure kultura politikatikan betoak desagertuin behar dutela, eta elkarrizketa eta akordio horiek eman behar duela edo jarri behar duela gizarte hau eta herri hau beste fase batetan. Hau da, ekonomia arloan, enplegua sortze bidean, eman beharreko pausoak, instituzioak ematea ez da nahikoa, politikariak estrategia definitzea ez da nahikoa, instituzioekin, erakundeekin, gizartearekin, sindikatuekin, enpresaioekin itzegin eta itzartu behar dezu, beraz, izan dadila bide bat, jorratu beharrekoa, elkarren artean Itzartzea ez da erreza izango, baina saiek era hortik egin behar da, erri honen mesetetan, eta berdin beste arlo guztietan, gizarte babez sistema zaindu eta mantendu alizateko, berdin, eta bake eta bizikidetza, eta baita ere, estatus politiko berri hori definitzeko garaian, eman ditzagun, eman behar diren pausoak, herriak eh, eskertuko duelako. Azkenean, elkarbizitza bizitza, sendo bat, garbi bat, txukun bat, elkarren artean jorratutakoa eraiki dezagun, eta baita ere definizio politikoa idago gilonez, herri honek behar beharrezko duen garapen politiko hori egin dezala, eman beharritu urratsak emanez. Asmoak dira, pentsamentuak dira, baina hori da Euskal Alderri Jeltzaleak pentsatzen duena. Lendakaria buru dela, gobernu berria ezagutuko dugu, egun gutxi barru, eta hortikan hasita legebiltzar honek beintzat alderdiare dagokion gure talde parlamentarioari dagokion e, neurrian eta tamainan helburu e, betetzen saiatuko gea